Ez barru bilaketa, ez poztasunean. Dena neurtzen denean, gaur osasunean. Bat eksistentziaren orotasunean. Zail da ikusten bere osotasunean. Ez garen ez hilezkor edo inmortalak. Badu behar fisiko bat gorputz karnalak. Baina hor daude behar emozionalak, psikologiko eta espiritualak. Transzendentzia zenbat, badator muinetik, harremantzeak badu hainbat bikainetik. Ez bagara bakarrik odola zainetik, nola jarri behar bat besteen gainetik. Autozentsura eta legeen ordenan, izateko aukera da lehengo laurdenan. Badakit osasuna zaindu behar denan. Ez dakit baldintzatu behar luken denan. Neurriokin sentitzen bagara seguru, errealizatuko garela seguru. Bizitza bat bizi nahi bada buruz buru, ez gaixotzeak ezin du izan helburu. Gerora hau izango bada bizitzea, ez alda gehiegitxo bizitza deitzea. Hausnarrean jartzen naiz zenbait aldiz ea, horren garrantzitsua alden ez hiltzea. Hausnarrean jartzen naiz zenbait aldiz ea, horren garrantzitsua alden ez hiltzea.